Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak iragarri bezala, gaur asteartearekin onartu du Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza lege berria. Behin proiektua onartuta eta Eusko Legebiltzarrera bidaltzean organo horren esku egongo da legea behin betiko onestea. Sailburuak azaldu duenez, hezkuntza legearen tramitazioak aldi historiko eta pozgarri bati irekitzen dio bidea, gizartearen erronka handiei erantzun nahi dienez gero. Hala Eusko Legebiltzarreko alderdiei eskatu dien ikuspuntu zabal batekin eta zintzotasunez aurre egiteko testuaren inguruko eztabaidari. Argi utzi du bere ustez elkarlana, akordioa eta ardura egongo direla azkeneko emaitzaren oinarrian. Horrela Eusko Jaurlaritza hezkuntza legearen proiektua onartu egin du gaurko egunarekin, Legebiltzarreko gehiengo zabalak itun historikoa adostu eta urte betera. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan hezkuntza legea, hizpide lege berriak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza sistema ordenatuko du. Hau da, ikastetxe publikoek eta funts publikoz finantzatutako ikastetxeek osatzen duten sistema osoa eta modu mailakatuan gauzatu nahi du hezkuntza sistemaren eraldaketan Nerea Garcia. Lege proiektua urrirako prest egongo zela iragarri zuten, ondoren Gabonetarako eta azkenik aurtengo lehenengo 3 hilabeterako. Aste arte honetan lege proiektua onartu dute. Bestalde, sindikatuek euren eskaerak eta aldarrikapenak egin dituzte. Labek mahai sindikala osatzea eskatu dio Lakuari. Elak berriz grebei eutziko die. Besteak beste, astearte honetan itunpeko ikastetxeetan greba deitu du. Hezkuntza legeak Gobernu Kontseiluaren argi berdea jaso ondoren, Eusko Jaurlaritzak Legebiltzarrera bidaliko du lege testua tramitazioa hasteko. Azken Eusko Legebiltzarreko kontrol saioan, EH Bilduk hezkuntzaren egoeraren inguruan egindako galdera bati erantzunez, Jokin Bildarratzek iragarri zuen lege proiektua onartuko zela aste honetan. 2022ko apirilaren 7an, Legebiltzarreko gehiengoak baiezkoa eman zionetik, hezkuntza saila lanean aritu da. Proiektuaren onarpena behin eta berriro atzeratu egin da. Hasieran aurreikusita zegoen urrirako prest izatea, ondoren Gabonetarako, eta azkenik aurtengo lehen 3 hilekorako. Martxoaren amaieran Jaurlaritzako bozeramaileak onartu zuen hauteskundeak direla eta egutegiak estutu dituela. Sindikatuei dagokienez, Labek azken asteotan hezkuntza sailarekin harremana izan du, eta azaldu duenez, hezkuntza langileen lan baldintzak hobetu dituen akordio baterako oinarriak jarri dira. Hori dela eta Lakuari eskatu dio mahai sindikala osatzea. Sailak iragarri duenez laster deituko ditu sindikatuak. Elak berri salatu du akordioaren oinarriak ez duela eredu aldaketa bermatzen, ez da lan baldintzak hobetzen ere. Gauzak horrela grebei eutziko die. Besteak beste, astearte honetan itunpeko ikastetxeetan greba egingo dute beste sindikatu batzuekin. Bestaldetik, sormarka propioa izateko eskubidea dutela esan dute Arabako mahastiek adi. Abra elkarteak Eusko Jaurlaritzaren jarrera gaitzetsi du. Jaurlaritzak autoaren aurka elegiterik ez jartzea erabaki du. Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango Europar Batasunak zer erabakitzen duen jakin arte. Abra elkarteak ordea zenbait alegazio aurkeztu ditu. Arabako mahastiak sormarkaren alde dauden ardandegidun arabarrak eta Abra elkartea Laku aurrean bildu dira izendapen berria defendatzeko. Gure eskualdearen etorkizunaren alde lelopean EAEko auzitegi nagusiak aurkeztutako autoa salatu dute. Horrekin batera Eusko Jaurlaritzaren jarrera gaitzetsi dute. Jaurlaritzak autoaren aurka elegiterik ez jartzea erabaki du. Eusko Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango eta Europar Batasunak zer erabakitzen duen zain izango da. Gu enpresa librea gara eta badugulako gure eskubidea gure enpresen erabakia defendatzeko. Eta ikusten ari gara bakarrik gaudela enpresa handien azpian eta ikusten ari gara ez dugula
Eusko Jaurlaritzaren laguntzarik. Triste gaude, baino ez etxita. Gogoa ditugu gure aldarrikapenak aurrera eramateko, eta hurrengo pausoak izango dira epailearen erabakiaren zain egon, eta epaileak segun ze erabaki hartzen duen gure errekursoaren aurrean, hurrengo pausoak ematea. Abra elkarteak ordea zenbait alegazio aurkeztu ditu. Azaltzen duenez, sormarka bakoitzak gune geografiko desberdina du, eta aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zein diren Errioxako markak jasango dituen ondorioak edo kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du alegazio hauekin. Horrekin batera, elkartea Txeintxo RG plataforman sinadurak biltzen ari da Arabako mahastiak sormarka defendatzeko. Eusko Jaurlaritzaren erabakiaren ostean elkarretaratzea egin duten lako aurrean, eta ordezkariek aldarrikatu dutenez, sormarka propioa izateko eskubide osoa dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da batez ere Nafarroan eta Araban azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 40 euri gutxiago egin du eta laborarien kezka handitzen ari da udari begira. Datozen egunetan euri gehiago egiten ez badu, Iruñerriko zereal uztak kolokan geratuko dira eta herriberako batzuk galduzat eman dituzte dagoeneko. Gobernuak nekazariei gomendatu die artoa kilorearekin ordezkatzeko. Euskal Herrian une honetan hainbat klima ditugu, ezin da esan Lehortea dagoenik Gipuzkoan eta Bizkaian. Igeldoko meteorologia behatokiak bere batez besteko historikoa baino euri gehiago jaso du. Egoera ordea erabat aldatzen da barnealdeko lurraldeetan, Araban eta Nafarroan. Lehortea oso gogor jotzen ari da, azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du eta laborarien kezka handitzen ari da udari begira. Hori ala maiatzaren 4an Lehortearen maila bilduko da Nafarroan. Ingurumen sailak balorazioa egingo duela aurreikusten da eta agian neurriren bat iragarriko du. Testu inguru honetan bi laborantza mota izango ditugu hizpide. Ureztatu gabe euriaz baliatzen diren nekazariak eta urtegiak baliatuz ureztatzen dutenak. Lehenengo kasuan euri gutxi egin duenez zenbait sorotako uztak galdutzat eman dituzte. Garai honetan, neguan landatutako zereala jasotzen dituzte, garagarra, garia edota oloa adibidez. Baina landare horiek hazteko ura beharrezkoa da eta orain neuririk ez badu egiten ez da alerik egingo. Une honetan ur eskasia medio landarak indargabe daude. Euren baratzak ureztatzen dituztenen kasuan urtegien arabera moldatu behar izaten dute. Urtegiak baina ohi baino ustuago daude. Nafarroan ur kopurua batez besteko baino 120 baxuagoa da. Aiotz urtegiaren kopuru baxua da esanguratsuena, izan ere betetzen maila ez da urtegi erdira iristen. Hildo horretan ureztatzen duten laborarien egoera zailtzen ari da. Bereziki kezkatuta daude Bardeako eta Herriberako lurretan. Aurre ikusten dute ur murrizketak egongo direla eta horrek bat egingo duela artoa landatzeko garaiarekin, apirila amaieran edota maiatzean. Kontua Aldiz, hondakinen arira Urretxu Zumarragan plastiko erraustegi bat ezarri nahi dutela salatu dute. Urretxu Zumarraga bizi plataformak kezka adierazi du herriko lurretan plastik energi enpresak hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa duela eta Udana Arbeok azalduko digu. Esprilurren jabetzakoa den Urretxu Zumarragako Arcelorren lurretan hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa adierazi du plastik energia enpresak. Instalazio horrek valorizazio kimikoko sistema baten bidez hondakin plastikoak erre eta beste substantzia batzuetan bihurtzen ditu. Horretarako enpresak pirolisi izeneko teknologia erabiltzen du. Kontuan izan behar da baina, Europako zuzentarauek eta Espainiako gobernuaren dekretuek errosketa prozesutzat hartzen dutela pirolizia. Hori ala ez litzateke birziklatze prozesua. Egoera kezkatuta Urretxu Zumarraga bizi plataformak salatu du Arcelorren egin nahi dutenari errosketa ez den beste modu batera deitzea herritarrak engainatzen saiatzea dela. Pirolizia zertan datzan aztertuz gero, gai kimikoak beroaren bidez deskonposatzen dituen teknika bada, eta gasak erretzeko eta hozteko prozesuetan substantzia kimiko ugari sortzen dira, prozesu kutsagarria izanik, osasunarentzat baita ingurunearentzat ere.
Bada Plastic Energy enpresak urtean 30.000 tona plastiko baino gehiago pirolizatu nahi ditu Urretxu Zumarragan. Testu inguru horretan Urretxu Zumarraga bizi plataformak enpresak Andaluzian dituen proiektuen datuak ikuskatu ditu eta instalazioak diosina edo furanoak bezalako substantziak kutsatzaileak isurtzen dituela ondorioztatu dute. Hori jakinda are larriagoa ikusten dute pirolizi bidezko instalazio hau Arcelorreko lurretan kokatu nahi izana, Urretxu eta Zumarraga herrien erdian. Plataformak salatu du inguru gauzetako bizilagunei plastikoa erretzen duen eta osasunerako kaltegarria den erraustegi bat jarri nahi dietela metro gutxira. Eta biztanle kontzentrazio handiko lekuetatik hurbil jartzea arduragabekeria galanta dela iruditzen zaie osasun publikoaren ikuspegitik. Horren aurrean maiatzaren 3 arratsaldeko 7 Zumarragako kulturretxean egingo den informazio bilerara joateko deia egin diete herritarrei, informatu eta hemendik aurrerakoak adosteko. Ekonomia arlora saltu egon Euskal Herriko 10 herritatetik batek ezin du etxea berotu, batez besteko errenta ehuneko 5 gora handitu zen iaz hegoaldean, eta pobrezia arriskuan daudenen kopurua pixka bat apaldu da ere Aiara Durreta. Hego Euskal Herriko herritarren 15,1 pobrezia edo bazterketa arriskuan daude Espainiako Estatistika Institutuak bizi baldintzei buruz egin duen inkestaren arabera. 2022an herritar pobreen egoerak pizka bat okerra egin zuen. Aipatzekoa da ia sanitu egin zela etxea tenperatura egokian mantentzerik izan ez zutenen kopurua. Izan ere, gasaren eta argindar garesteen ondorioz, 2022 urtean ia marretik batek ez zuen hori egiterik izan. Bestalde, 2 puntu handitu zen iaz, astebeteko porrak etxetik kanpo egiterik izan ez zutenen kopurua. Aparteko gastuei aurre egiteko gai ez direnak ere pizka bat ugaritu dira, 21,5 dira Nafarroan eta 18,7 beste 3 lurraldeetan. Inkestaren arabera, hegoaldeko batez besteko soldata 16.118,5 eurokoa da. Batez besteko renta 5%tik gora handitu zen iaz hegoaldean. Inflazio handiak negoziazio kolektibo gogorra egin zuen eta horren ondorio soldatak igo egin ziren, kasu askotan prezioen azpitik izan bazen ere. Pobrezia arriskuan daudenen kopurua pizka bat apaldu da, baina pobrezia larria jasaten dutenak ugaritu egin dira Nafarroan eta gutxitu beste 3 lurraldeetan. Hego Euskal Herriko epaileak eta fiskalak greba mugagabea egitekoak dira maiatzaren 16tik aurrera baliabide falta salatu dute eta adierazi dute lankargak erantzun judizialaren kalitateari eta azkartasunari eragiten diela baita epaileen eta fiskalen osasunari. Eren Espainiako magistratura profesionalaren antolakundeak eta fiskalen antolakundeak deitu dute lan uztera besteak beste. Haien esanetan Espainiako justizia administrazioa sistematikoki abandonatuta dago eta horrek kalte egiten dio sistema judizialari. Espainiako justizia ministerioarekin akordio bat lortzeko borondatea azaldu dute. Gaurko egunean berriz, ELA, Steilas, Comisiones Obreras, LAP eta UGT sindikatuek greba eguna dute gizarte ekimeneko ikastetxeetan lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzeko adi. Gaizlatuta berriz Alder Barbadoren eta Aitor Zelaiaren aurka Espainiako Auzitegi Nazionalak jarritako zigor epaia aztertuko du Espainiako Auzitegi Gorenak asteazkenean. Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak eskatuta zigortu zituzten. Defentsak absoluzioa eskatu zuen argudiatuta frogak lausoak zirela eta lekuz kanpoko epaiketa izan zela.
Ordea apirilaren 9-tik osegreban dagoen Gariko Etxeberria Lizartzako euskal presoak bere 7. eguna du osegreban eta 12. patio greban. Atzo beste 7 preso batu dira Etxeberriaren protestara. Uko egin nion bikoizteari eta ondorioz bakartze egoeran naukate hostila diluntzetik. Hasieran patio grebaz salatu nahi izan nuen egoera, baina artean konponbide arrastorik ez dakusa danez, gosegreba gehituko diot apirilak 19 asteazken goizetik aurrera bakartze egoeratik atera eta kideekin elkarnazaten eskatuz. Etxerat elkarteak atzo jakinarazi legez Irantzu Gaiastegi eta Gregorio Eskudero euskal presoak Euskal Herriko kartzeletan daude jada. Gaiastegi zabaiara eraman dute eta Eskudero martutenera. 2 preso horienak izan ziren. Espainiako espetxe erakundeek martxoaren 24an iragarri zituzten euskal presoen azken mugimenduak. Horiekin sarek amaitutzat eman zuen euskal presoen urruntze politika. Gaiastegi Estremenako espetxean zegoen preso Euskal Herritik 450 kilometro Eskudero berriz dueina zen 310 kilometrora duela 2 urte hurbildu zuten Orioko presoa. Igandean salbuespen ereak behin betiko desagertu behar dutela aldarrikatu zuten presoen senideek etxeratek deituta. Euskalduna gaztea eta ikertzailea ez da erraza, 3 ezaugarri horiek beteta ibilbide akademikoan aurrera egitea. Horregatik ikertzaile horien arteko komunitatea trinkotzea izan da Ikergazte Kongresuaren helburua 2005 urtean lehen edizio antolatu zutenetik. 5. aurkeztu zuten atzo Donostian izango da oraingoan, maiatzaren 17an, 18an eta 19an. Aurtengo berrikuntza nagusia izango da bada labekin elkarlanean martxan jarri duten proiektuen deialdia. Guk eskaintzen duguna epe motzean da, etengabe saiatzea uztartzen euskera eta unibertsitatea. Orduan, harremanak oro har onak edo oso onak dira eta adibide konkretu bat jarri dezakegu, bantxa aipatzen un Ikergazte hori, ezta? Ikergazte antolatzen du UEUk eta hor laguntzaile bezala ditugu UPVHU, Mondragon Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea, Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Nafarroko Unibertsitate Pribatua. Beraz, hor adibide hon bat gure elkarlanaren inguru horretan. Lurrari denbora eskaini nahi dion egitasmo bat abiarazi du Argia aldizkariak. Lehen sektorea aztertu eta askotariko egitasmoak plazaratuko dituen bideopodcast bat. Eli Pagola eta Makin Jauregi dira. Egonarria internet bidezko saioaren aurkezleak iragan astean ekin zioten ibilbide berriari eta bideopodcastaren inguruan gehiago jakiteko. Eli Pagola dugu kameraren beste aldean. Eguerdion. Eguerdion zoi ere. Tira, hasteko konta iguzu, Eli, zer da Egonarria, ez? Zer behar identifikatu duzu egitasmo martxan jartzera bultzatu zaituztena? Ondo esan dezun bezala, lehen sektorea bueltan ibiliko gea, eta bertan, sektore hori bera bizi duten eragile eta pertsonekin bildu nahi izan dugu, eta ikusi dugu, gune polita izan zitekela, eremu bat konpartitu eta behien berri izateko. Eta zergaitik Egonarria izena bera? Egonarria bera, igual badalako sektore hortan dabiltzan nahi, nekazariei eta atxikitzen zaien ezaugarri bat, ez? Egoten jakite bat, patxada bat, baina, aldiro badabilenak eukidezaken lasaitasun edo egoten jakite horretatik
esango dugu eta bueno, iruditu zitzaigun ontara ekartzeko moduko hitza zela beraiena delako gurea baino gehiago. Iragan astean zabaldu zenuten lehenbiziko atala, oraindik entzunez duenarentzat zertaz aritu zineten, ez? Horrela gainera formatua bera ezagutu dezakegu ere. Bai, formatua bera bi ataletan banatuta dago, lehen elkarrizketa bat agian sektoreari gehiago biltzen zaion gai buruzkoa da, edo gogoeta zabalago bat egin asmo duena, eta bigarren atalean esperientzia zehatzak bilatzen ditugu gehiago. Lehen atalerako aprobetxetu genuen bi aurkezleok ere bagula zertaz hitz egina edo, eta ni energia gaietan gehiago ibiltzen naiz, beraz energia komunitateak ezagutu genituen lehenengo, Txetxu Ezkurra izan genuen gonbidatu gisa, bera Garesekoa da eta bertako energia komunitatea hitz egin zigun, eta baita gaia ikusten dituzen erronkez ere, eta bestalde Matin bera erlezaina denez aprobetxatu genuen erlezaintza gertuagotik ezagutu eta beren esperientzia, belarleteko erleen esperientzia ezagutu, eta produktuak ere aurkeztu zizkiguten. Horia, eta, okerrez banabil, 13 atal izango ditu guztira, asteazkenetan argia ikusiko dutena. Aste hon, biharko egunean ez, argitaratuko da urrengoa, zer gai izango dituzue hor ikusmiran, jakin alba da? Hemendik eta uztailera bitarte asteazkenero ikusiko du argia programak, eta, biharko saioan ikusiko duguna, batetik lurra izango da, bai lurrerako sarbidea, lurra lantzen dutenek ze kezka eta aukera dituzten aztertuko dugu Lurtzaindiako kideekin, eta bestalde esperientzia bezala pixka bat hegoaldera egingo dugu, baina askorik ez, Baztango xurie proiektu ezagutuko dulako, bertan mastizain ekologikoak dira, eta bi horiek elkartuko ditugu. Eta bukatze aldera heli nolako harrera ari du izaten podcastak berak? Astebeteko epea besterik ez dauka, eta uste nahiko harrera ona izan duela. Badaude ez da gurea bakarra, uste dut gero eta kezka gehiago, edo jakindin gehiago pizten duen eremua dela, eta alde horretatik postekoa da, saio bat gehiago izateko aukera, eta edabide honetan zabalpen egiteko aukera hori izatea. Gaur-gaurko esango izugu, harrera ona izan du, guri ez digute bestelakorik esan behintzat. Bai ez, eta horrela izaten jarraitzea. Informazionekin hemen utzi behar dugu konexioa heli. Jendeak egon harriak kuskusatu dezan deialdia zabalduta, esan bezala arrakastatsua suerta dadila. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Esker. Eta gauzak horrela Gasteiza joko dugu orain izan ere 55 urte bete ditu Gasteizko gaztetxeak eta urte hurrenak ospakizun handia dakar. Nerea Gartzia lankideak xetuko digu egitaraua. Astearte arratsaldean hasiko da egitaraua txalaparta elektroniko lantegi berriarekin. Asteazkenean berri zuretzako mezua kontzertua eskainiko du arratsaldeko 7:00. Ostegunean 3 hitzordu berezi antolatu dituzte eta azkenik larunbatean egitarau zabala antolatu dute, bazkaria eta kontzertuak besteak beste.
kirolei erreparatuta berriz joka dugu maiatzaren 6 Osasuna eta Real Madridek jokatuko duten kopako finalaren egun handia, Sevillan ez ezik Nafarroako Herri eta Hiriburuan partiduaren egunera begira prestaketa lanetan dabiltza jokalari zein zaletuak, izan ere Sevillako sarrerarik ez duten zaleek Iruñeko Gaztelu plazan paratuko diren 4 pantaila erraldoietan ikusgarri izango dute partidua. Osasuna momenturik gorenean dago. Pasaden larunbateko Betisen aurkako garaipenak lehendabiziko mailako txartela luzatu dio eta baikorrenek ere Europara begiratzen dute. Baina garrantzitsuena dudari gabe maiatzaren 6ko Sevillako Lakartujako norgehiagoka izanen da. Real Madrilen kontra jokatuko duen kopako finala. Momentuz, 19.000 gora zaletuk izanen du sarrera eta dagoeneko gorritxo uoldea garraio eta alojamendu bila ari da. Iruñeko udalak 4 pantaila erraldoi paratuko ditu Gazteluen parantzan, Sevillara joan ez diren zaletuek partido eta giroarekin profitatu dezaten. Nafarroako bertze herrietan ere partidua ikusgai paratuko dute. Hala nola, Zizur, Mutiloa, Argetas, Faltzes, Irunberri, Biana, Artika, Fitero, Koreia edota Kaskanten. Iruñeko alkateak ere azpimarratu du partidua galdu edo irabazi, jokalariei behar bezalako harrera egingo zaiela. Finalera iristea bakarrik garaipen handia delako. Zale gorritxoak udaletxeko balkoitik Jagobaren bertsoa aditzeko irrikitan. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magaziniko lehen atalaren bukaerara, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko gaurkoan Mikel Mazkarian izango da gurean, Gipuzkoako osoz arrazak iriakeko kidea, laster gara bueltan. Gaurko geltokian ekoaldez hitz egingo dugu, ekoizle txiki eta ertainen biltegiaz. Ekoizpen eta kontsumo ekologikoa dinamizatu eta sustatzeko ezinbesteko eremu bilakatu den horretaz. Noski, ekoalde ezagutuko dugu erreportaje baten bidez. Eta gainera, zeresana duten solaskideak eukiko ditugu ekoaldez eta kontsumo ereduaz hitz egiteko. Beti bezala, errezeta goxo bat prestatuko dizuegu. Ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara.
Bada, 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurekin Gipuzkoako SOS Arrazakeriako kidea den Mikel Mazkarian dugu plato honetan, ondo etorri. Bai, mila esker. Eta hasteko, tira ez, gaur immigrazio legez arituko gara bestak beste, baina orain gutxi zehar errefuxiatuekin elkartarekin batera izan harrera mentoretza proiektuaren 4. edizioa aurkeztu zu SOS Arrazakeriatik. Ez dakinarentzat edo ezagutzen ez duenarentzat zer da kanpaina hau ez, edo zer beharri erantzuteko sortzen da? Bueno, proiektu hau mentoria edo mentoretza daramaten dugu aktibidade honekin ja 10 urte. Bai, zuzenduta errefuxiatuei, bazuk esan dezun bezala, aktibidade honekin ja 3. 4. edizioa izango da. Ze lortu nahi dugu aktibitate honekin? Bueno, funtzionamentua da, harremanetan jartzen da, torri berria, ikasle, mutiko, neska bat, gazteak, zaitasunak dituztela lehenengo momentuan bere harremanak egiteko, bere kuadrilla egiteko eta bar, eta orduan hortarako jartzen da persona bat, joaten dela berarekin, aktibidade batzuk egitera, eta pizka-pizkanaka bere harremanak lortzen, bere harremanak eraikitzen. Eta laguntza hori ematen da mentorea. Hori da pizka bat helburua eta funtzionamentua. Ez gainera, oraingo honetan, migratzaile hori ireki zaio horretarako aukera ere, zer nolako, ez dakit, hormak topatzen dituzte, edo ze horma azpimarratu daitezke gehien bat, ez dakit, iritsi, ez dakit asilo askatzeko izan batetik eta kalean bestetik. Bai, hori da, hemengo neska mutil bat konparatuz desberdintasun handiena. Haiek atzerritarrak dira, hori nahi du, esan gainean daukate atzerritartasun legea. Orduan, bai, bere harremanak, bere bizi normala eraikitzeko eta egiteko beti izango dute oztopo bat, eta da atzerritartasun legea. Ze modutan, ze eraginak edo, nola ekartzen ditu hor bere ondorioak, modu askotako. Ezin dute familian bizi kontuan hartuta, bere familia bere herrialdean dago, eta oso komplikatua da, ekarri zure familia, zure herrialdetik, zurekin bizitzeko. Orduan, etortzen dira ja, ez dakit, 14 o 15 urtekin, imaginatu dezagun. Ez dute bere ama aitari ikusi, ez dakit zenbat urte bitartean, oztopo hori dagolako. Ja, kriston motxila ekartzen dute bere herrialdetik, eta hori ere kontuan hartu beharko da hemen daudenean bere bizi soziala eta bere ikasketak eta bar hori dena osatzeko. Gero hor gainera askotan salatzen da administrazioak jartzen dituen trabak. Hor, azken urtetan aldaketarik eman da edo datuek bere horretan antzera jarritzute zailtasunei dagokienez? Beti izan da zailtasun bat atzerritartasun legea, beti danik. Beste gauza bada atzerritartasun legea gero erreformak edo aldaketak normalean, eta egia zanik urte batzu gehiegi segurazki eramaten dut asunto honetan, beti ikusi ditut aldaketak gero eta okerrago. Egia da, junzan urtean, udan, azken aldaketa, hor daukagu gauza batzuk onak, beste batzuk txarrak, baina, orokorki edo orokorrean begiratuta atzerritartasun legea da kriston zailtasun bat atzerritar bati, zeren onera etorri beharko da baimen batekin. Baimen hori lortzeko oso komplikatua da, eta orduan horren ondorioa da irregulartasuna.
Eta irregulartasuna, dauka noski handicap edo, gako bat, eta da, ezen batu, 3-4 urte, egon beharko zara hemen, irregularra lortu arte baimen bat, eta irregulartasun horren egoeran, gero gertatzen dela, ikusten ditugun askotan lanean, ze kondiziotan dauden irregularrak, seme alabak, nola, ze aukerak, ze zailtasunak dituzte irregularrak daudenean, eta bar. Baiz, eta joera horrek, ez esan duzu, askenean ez aldaketa batzuk agian argi apur bat eman dezaketela, baina orokorrean ez gogorragoak direla aldaketak etorkinei begira, ez da ikusten dugu ez Espainiar estatuan ematen dena bakarrik, baizik eta Europako joera nagusia ere, badam, zergaitik ez gogortze horrek gaur egun? Bai, ikusten dugu ze politika ari da eramaten bai Europar Batasunean, bai herrialde edo estatu konkretu batzuk, ez? Eta diskursoa, bai, egia da, gaur egun daukagun panorama hori nahiko kaskarra. Zergatik, mezuak, immigrazioaren aurka, mezuak beti izan dira oso errezak ulertzeko jendea, orokorrean jendea, eta apoiatzeko. Eta esateko, nik ados nago, norbaitek etortzen bada, eta esaten badu, eskaintzeko geurea denik, geure sustraiak, geure ez dakiz zer, hori oso errez ulertzen da. Beste gauza bada, gero hori errealitatekin zer dauka, zer ikusiri dauka. Gero eta anitzago da gaur egun gizartea, gure gizartea ere. Hori nolabai ezin da atzer pauso bat, horri gero eta anitzago izango da. Orduan, edozein diskursoa horren aurka baldin badijoa ez da erreala. Beste gauza bada, ez gustatuko litzaiguke gure bizi moduan, baina hemen dagoena. Orduan, edo prestatzen dugu gure burua bizitzeko hemen daukaguna edo bestela, bai, diskurso populista hori, mezu bat botatzen du oso errez ulertzeko, eta gainean hartzen dute botuak. Bale. Realitatea askotan bestelakoa da zeharo, eta hor ez dakit esan duzu ez nola, gaur egunez, agian gizartaren gehiengo bat, ados etorri daitekela, alako legen, ez dakit, titular bat bota ezkero kontrara, eta horrela, gero ikusi dugu ere, esaterako ez, martxoaren 8 nola, mugimendu feministak ere ez, erdigunan jartzen zuela, atzerritartasun legearen derogazioa bera, ez? Horrek auspotu lezake uste duzu, ez? Aurrera begira benetan, eragin alizatea horretan? Bai, interesgarria, zeren nola gero eta anitzago gara, gure gizartea, bai, ikusten ditugu, intersekzionalitatea, ez dakit nola euskeraz da ez egia esan konzeptu hori, baina da gurutzatu egiten dira arloak, planoak, emakumea, etorkina, razializatua, hori gero eta gehiago ikusten ditugu eta hemengo, bai, mugimentuak nola bai hartzen dute, horako zaera edo kontzientzi bat, eta, Hor bestak beste, justo Euskal Herriko bi esparru horien, Frantziar estatuaren eta Espainiar estatuaren barruan diren eremu horretako mugetan, albista ikusi ditugu azken urtean pila bat, eta horrez badirudi aldaketez gabiltzanean hitz egiten legeen inguruan Frantziatik iritsiko dela lehenbizikoa, eta hor bada proposamen bat oso gogorra badena, gogortzari begira, mugan gertatzen ari denaz, nola hitz egin dezakegu?
geure mugetan. Asunto honetan, lehenengo gauza azpimarratu beharko da barneko muga bat, ez da hegoaldeko muga. Hau da, gauza bada, norbaitek etortzen bada espazio Schengen, hortara, hegoaldetik, Algeciras, Canarias eta bar, eta gero beste gauza bada, ja hemen, Estatu Espainolan, eta gurutzatu nahi badu, Frantzia, Belgika edo ez daki nora, ari da gurutzatzen barneko muga bat. Eta orduan, asuntoa da, zergatik dago kontrol bat barneko muga hortan. Hori da astakeri bat, hori ez daka zentzua. Zer esaten du Frantziako estatua? Bai, terrorismorengatik eta kontuan hartu eta 2015 Bataclan atentatuak eta bar, hor jarri zuten indarrean, nolabait ezoizko egoera bat, urgentzizko neurri bat eta horregatik dago kontrol bat, baina pasadira 7, 8 urte eta hau ez du zentzurik. Gero eta gehiago ikusten ditugu estatuak ari dira neurri batzuk hartzen, Europar Batasunetik aparte, azken adibidea daukagu Italian. Ez oizko ere neurri bat edo hartu zuen, Meloni lehendakaria, eta horrekin nahi du erabili kanporatzeko, gero eta gogorrago egiteko bere politika. Eta hemen daukagu aspaldiko partez kontrol bat. Eta kontrol hori ere, baita ere, eta zen askotan ahaztu egiten ditugu, da kontrol arrazista bat. Zuk edo nik, joaten bagara orain, Hendaia edo Biarritzera, segurazki ez dugu izango arazorik gurutzatzeko kontrola edo muga hori. Muga hori ez dela existitu behar muga. Baina, zuk edo nik, baldin badaukagu azala pizka bat ilunago, ziur nago arazoak izango ditugu. Orduan, kontrol hori da erabat arrazista. Ez dauka justifikaziorik eta gainean ondorioak oso grabeak dira. Grabeak dira, ez daki 6-7 hildako gurutzatu saiatu egin dutela barneko, errepikatu nahi dut, barneko muga bat. Izan Euskal Herria bera da, pasabide eta harrera herria ez, bera orden horrek egiten duena da ez, mugauek jarraitza, gainera, esan duzu ez, eskusa bat bestean atzetik ari dira lotzen muga hori zarratuta mantentzeko. Momenturen batean, esana zuten ez, ireki egingo zutela, ala ere, kontrol polizial handiago batekin ez, beraz, naiz eta honek egin du, etorkinak pasatu gure badira ez, beste bide batzuk, beste toki batzuk bilatzea, eta horren arriskuak handitzea, nolabait laburbiltzearren, baina irekitzen badira ere ez du esan nahi, arriskua ez denik, kendu egiten denik. Ez nahiz oso optimista horrekin, bai esan zuen gobernua iriki egingo zula bain dela. Datorren, kontuan hartu behar ditugu, datorren urtean dira hango olimpiadak. Ez dakit, nik oso optimista ez, nik uste dut datorren urtean oraindik itxita jarraituko dute mugak, kontrola jarraituko dute, gutxienez olimpiadak pasatu arte. Baina, ez dakit, zokat informaziorik. Bai, ez, bainera aipatu dugu ez, nola Frantziako erreforma bera ez, atzerritartasun legearenaren proiektua edo behintzat asmo nagusiak aurkeztu dituzten dagoeneko, ez, hor sartzen dira nola jartzen zuten ez, tentsio edo lan esparru tentsio dunetarako agian ez, horretarako, bertan lan egiteko, esplotazioarekin agian izan dezake zer ikusi handia ez, hor baimenak emango dituztela, hala ere, oraindik eta gogorrago izango dela jarraipena ez, etorkinen gainekoa, eta nahi dutena dela ez, baten bate modu irregularrean baldin bada, alik eta harinen alde egitea estatutik ez, nola baloratu daitezke halako adierazpenak? Bai, orain Frantzian ari dira eztabaidatzen, hau, Inglaterra ikusten ari gara zen neurriak ari dira hartzen, Ugandara, asilo eskatzailei Ugandara kanporatuz, erokeri bat.
Bai, gero eta, zorrotzago, baina ze hausnarketa egingo genuke, errealitatearen aurka dijoa, nahi dute esan, irregularrak daude leku guztietan, migrazioi flujoak, migrazioi flujoak badute bere logika naiz eta irregularrak izan, haunek uste dut ere importantea da. Jendea zergatik mugitzen da bere etxetik eta onera etortzen da, hobetzeko alde egiten gerra edo ez dakize arazoan dauden bere herrialdetan eta bar. Baina hemen egoera ez bada ere oso ona, ez dira mugitzen. Krisi garaian jaitsi egin dute flujoak, naiz eta irregularrak izan, hori zer nahi du esan bere logika, barneko logika ere badituztela. Eta orduan, atzerritartasun legea aldaketak, Frontex, ez dakize kontrolak eta bar, hori beraz balio dute zerbaitetarako kontrolatzeko flujoak edo flujoak haiek ere ja kontrolatzen dira. Nik uste dut hau ere importantea da. Eta orduan, hala baldin bada, zergatik ez dugu egiten nolabai errealismo ikerketa bat. Errealismo ikerketa bat. Zer nahi du esan hori? Onartu egin behar da. Flujoak ez direla regularrak. Bai, nahi gustatuko litzaidake ere, noski, regularrak izan, baina daukagu atzerritartasun lege bat, Europar Batasunetik ari dira neurri batzuk, hori dena, horren ondorioa da irregulartasuna. Onartu dezagun irregulartasun hori eta eman dezagun irteera bat. Mediterranean zer ari da gertatzen. Onartu dezagun zer ari da gertatzen eta jar dezagun bide seguru bat. Ruta humanitaria ari da ez, holako neurriak. Zeren bestela, gero eta gehiago ari gara hormaren aurka jotzen. Bai, ez da, gainera larria da oso egoera, oso bortitzak gertatzen dira, ez? Eta, Espainiar mailan ikusi genuen, ez? Miliako gertakaria eta barra, baina hala ere, aldakoek ez dute balio agenda politikoaren erdian kokatzeko. Ez, agenda politikoa dauka, nolabai, neurri batzuk direla ezagunak, eta ez dago nolabai ausarta bat, neurri ausarta bat, neurri original bat, neurri esaten. Zer ari da gertatzen hemen? Zergatik ez dugu beste neurri batzuk, adibide bat, jarriko dizut, hau esplikatzeko. Kartzeletan, orain dela urte batzuk, martxan jarri izan, jeringiak aldatzeko programa bat. Jeringiak aldatzeko, zeren jeringila sida eta hor esan oso larria egoera sidare VIH-rekin infekzioaren eta bar. Martxan jarri olako programa bat nahi du esan onartu beharko da kartzela barruan dagola heroinarik edo drogarik. Baina zer da importanteago? Hori onartu edo jendea hil VIH-rekin. Gutxi gora bera hemen, holako hausnarketa edo ikerketa bat egin beharko dugu. Zer da hobeto? Jendea hil Mediterraneoan edo Irungo mugan, edo onartu dagola flujo irregulartasun batek eta horren aurrean neurriak hartu behar ditugula. Holako proposamen bat ez dugu ikusiko agenda politikan. Agenda politikan nondik dijoa, dakigun ja neurriak onartzen eta neurri horiek ez dira errealak.
Bai, ez, beraz, lehenengo pausua ezan duzun bezala ez onartze batetik hasi beharko litzateke, eta ikusita ez, horixe ez dela nahi eman ez, nola eragin horretarako. Karo, bai, hori da, bai. Ez que, neurri, segurtasun neurriak. Baimenak, ez dakizen baimenak eskatzeko neurriak, eta gero eta oztopo gehiago jartzeko atzerritarrei horrekin ze lortzen da. Eta gainean, kontraesan bat, nire ustez, nahiko importantea dago, bai Europa mailan, bai hemen estatu espainolan. Zeren alde batetik, apostua da segurtasun neurriak, baina gero kezkatuta gaude denak kontu zeren gero eta zarrago da gure gizartea, ezin da ziurtatu hemendik ez dakizen bat urtetara pensioak kriston arazo bat sortuko dira. Bueno, pues orduan edo batek edo bestea. Ezin da bi diskurso hauek batera mailan gainean jarri. Ezin da. Biek batera da kontraesan bat. Eta hau nik uste du bada ordua Europar Batasunean eseritzeko eta esateko ja serioz, bueno, hau ezin da. Bai, ez, eta gero honetaz aparte apurrat gehiago gizartean jarrita fokua lehen apurrat hasieran hitz egin dugu, sosarrazakeriaketik beste hainbat elkarte eta plataformarekin batera ez hainbat mobilizazio eta ekimen ezberdin egin izan ditu. Eta gero ari gara ikusten nola azken datuek izan gorroto delituekin lotutakoak eta antzekoak beti, ez, portzentairik handiena badagoela lotuta xenofobiarekin edo arrazakeriarekin, ez, eta horrari dazko hitz egiten eskuin muturreko ideien edo joeren igotze bat eta ez beraz aurrera bira etorkizunera begira, ez, batetik arlo legislatiboa edo azaldu zuen bezala izan da eta ez, kaleko egoera beste hau izan da, panorama aurrera ikusi dezakeguna ere ez da bat ere xamurra. Bai, eskuin muturreko alderdiak eta diskursoa bai, jartzen du hor edo usten du egoera klima bat, ez? Klima bat. Eta klima hori aprobetxatu egiten da delitu batzuk, bai? Eta hor daukagu gorroto delituak. Baina ez dugu, ez da beharrezkoa kode penalera joan. Diskriminazioa badago ere, diskriminazio mota bat, eta da nolabai eguneroko diskriminazioa. Ez da salduko komunikabideetan, baina, beno, imobiliaria batera joaten denean atzerritar batek alokairuan eskatzeko etxe bizitza bat. Denak dakigu atzerritarrek daukate kriston zailtasunak lortzeko, hori da diskriminazioa eta hori da eguneroko diskriminazioa, bai lanean, bai beste zerbitzuekin. Zergatik jendea nola bai olako erabaki diskriminatzaileak ematen du edo hartzen dut. Klima hori dagolako. Eta klima hori esaten du diskriminatzea ez da haintzarra. Orduan, pedagogia nondik jun behar da? Oso erreza, oso simplea, diskriminatzea ezin da. Ezin da, ez da ona. Ez zurentzako, ez atzerritarrentzako, ez hijituentzako, ez emakumeentzako, ez inorrentzako. Ez. Eta gero, bai, klaro, pedagogia eta legeak, nolabait tresna, bai juridikoak edo beste motako tresnak hori aurre egiteko. Hori baita ere, noski behar dugu. Eta hau ere badago lotuta agian ez atzertarrek, etorkinek edo migrantek euren eskubidez jabeago badirela izan ere ez, edatu horiek handiagoak agertzen bazaizkigu, ez da denuntziak izan, edo bueno ez,
Arlo horretan, ez gorroto delitu ez, edo zuk aipatutako ez hitz egiterakoan kopura bera handitzen bada, esan nahi du, salaketak eurak gerozta gehiago ere badirela? Bueno, hor dago, bai, kontuan hartzeko gauza batzuk. Alde batetik eta ikerketa Europatik egin diren ikerketak edo hemen bertan egin diren ikerketak esaten dute oso gutxi salatzen dira olako delitoak. Oso gutxi nahi du esan 180 inguru gelditzen dira salatu gabe. Orduan, Karo, asuntoa da, zer nahi du esan, jendeak gero eta gehiago ari da salatzen, edo gero eta gehiago olako delituak ari dira gertatzen. Orain dela aste bat, izan da aurkezpena hemen Euskadi mailan egindako gorroto delituaren ikerketa edo informea hartzaintzak, egindako atestatuekin, ez dira delituak. Gero, atestatu horiek pasatzen dira organo judizial bati edo, nolabait bide judizial batek eramaten dute, eta gero hortik gainean auskalo zenbat joaten dira aurrera eta zenbat gainean bukatzen dira sententzia batekin. Baina, kontuan hartuta, 200 eta piko kerrez banago ateratzen ziren, eta igoera. Igoera hori esplikatzeko nire ustez kontuan hartu beharko da. Oso gutxi salatu egiten dela, segurazki gero eta gehiago olako salaketak eta baita ere, klaro, hartzaintza, bera, pues igual gero eta hobeago egiten du bere lana, zeren kontuan hartzen ditu olako delitoak, delitoak gero espediente edo atestatu bat egiteko. Bai, ez dela ere, gero agertzen da, ez dakit esaterako soslarrazakeriak berak Nafarroan bere garaian iragan urteko, ez datu batzuk atera zuten orain akordatzen zerekin, baina, ez, gero agertzen zen, indar polizialak, edo administrazioa berazela agian lehenbizikoa delitu horiek egiten. Claro, bai, zeren, bi gauza desberdina, gorroto delitoak daude sartutako de penalean, eta bai, holako sosarrazakeria bezala erakundeak guk manejatzen dugu edo guk landu egiten dugu, bai, gorroto delitoa, baina baita ere, leno, aipatu dut, nolabait, eguneroko diskriminazio hori, eta eguneroko diskriminazio horren barruan dago mota diskriminazio bat ez dala askotan hitz egiten edo ateratzen ikerketan edo informetan, eta da diskriminazio instituzionala. Claro, diskriminazio instituzionala ere badago, arrazismo instituzional horrek, badago, detentzio zentrotan, nazionalitateko zenbat aldiz ikusi ditugu tramitetan eskatu dutela edo epeak luzatu egin dute, eta hor dago beste arlo edo beste mota diskriminazioak guk hartzen ditugu gure txostenean. Ez hor kuriosoa da ere agian ez dakitez, EAE mailan nola gertatzen den adibidez organo bezala, ez, arartekoak berak ez alakoak jaso, gomendioak egin, eta gero ez nola salatzen den erakunden artean ez dagoela elkarlanik edo eta alako gomendorik kasorik ere ez dagoela egiten ez, ziurrenik hitz egiten gabiltzan egustenekin lotutako aferetan ere alakoak gertatuko dira. Bai. Hemen segurazki dago oraindik pendiente lan bat arlo guztietan. Polizia arloan baita ere, epailak edo juzgadotan edo arlo juridiko hori askotan, esaten dugu, poliziak kontuan hartu behar dute diskriminazioa eta gero zuk eramaten duzu gauza bat juzgado batera eta topatzen zara askotan sorpresakin. Nahi dut esan, formakuntza mentale, kontzientziatu beharko dira nolabai jokuan dauden aginte guztiak. Bai polizia, bai erakundeak, administrazioak, arlo juridiko hori denak oraindik daukagu
lan bat egiteko, bide bat oraindik egiteko. Askotan jartzen da adibide bat, nire ustez bai balio du olako esplikatzeko, nola dago asuntoa, eta da matxismoa, eta ze pausoak eman dira lege bat onartu zen, juzgado bat jarri ziren martxan, gero eta salaketak gehiago ikusten ditugu matxismoaren edo violentzia matxismoarekin zer ikusirik dituzten delituekin, baina hori onera ailegatu da bide bat, orain dela urte batzuk esaten zuten, etxe barruan bakoitza hori zenbat aldiz. Orain, olako entzuten bada esan, ze astakeri ari da esaten. Orduan, diskriminazioan oraindik entzuten ditugu gauza batzuk, segurazki hemendik urte batzuk barrun, esango dugu ze astakeri ari zara esaten. Esaten diate honek hemen utzi behar dugula elkarrizketa, gertutik jarraituko dugu ez, da zer berri iristen zaigun bereziki atzertartasun lege hauen bueltan, beraz kontaktuan izango gara, mila esker Mikel gaur gurekin izatearren. Mila esker zuei. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Aupa Maika Telebistako ikusleok, Sergio naiz, Amuma taldeko teklista, eta Urdina bideoklipa ikustera animatzen zaituztet. Hane MJ eta hane Zugazak zuzendutakoa. Bizi musika saioan ikusgai izango duzue, beraz ikus ezazue. Agur! batetik jausten, amestu nuen bartez nintzela inoiz hausten. Odeia usten doa desagertu da oso, erreka batera eldu behar lehen bailen. Esan nuen ozen, hilko nazela pentsatu, ez dut ikusten ezer bestetan tekin abatu. Gure ordua zen dana alda bukatu. Itzen bidez ikusten nuena, korronteak nau kontrolatu izango balitz zirena. Bonbotak kutsak esan zidaten eskutsatu, hartu ja mi lucha musika biderik onena. Non izango etena, basuaren uinak, urdine derren doinu gordina. Gitarrak arrainen ezurretan ditu traste finak. Errenoan arren errespetatu zur urdina, errespetatu zur urdina. Errespetatu zur urdina, errespetatuz. Erreka baten ura antzeko baina ez da berdina. Errespetatuz urdina, errespetatuz urdina, errespetatuz. Erreka baten ura antzeko baina ez berdina. Aukera, zona desberdinak musika maitatzera, denoko azaltzera, baina batzuk atzera, ezer konpondu beharrean, kateak apurtzera. Musika kontrolatu gaitu, txikita txiki.
ordu bata pasata, astearteko solasaldiari heltzeko unea iritsi zaigu, eta horretarako hemen ditut albo banatan, Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, ondo etorri. Eta asteko hezkuntza legeaz arituko gara, uste dute badugula Jokin Bildarratzen gaurko korte batea zer dioen eta alduko diogu. Entzute eta eztabaida prozesu mamitsu bati amaiera eman diogu. Iritzi truke eta eztabaida asko izan dira. Eta asko jasotako ekarpenak ere. Gaur onartu dugun testuak legebiltzarreko akordioaren edukia zein espiritua errespetatzen ditu. Kalitatezko hezkuntza, integratzailea, aukera berdintasuna eskaintzen duena, euskalduna, eskola publikoa funtsezko zutabe duena eta berrikuntzaren aldeko apostu sendoa egiten duena. Egungo erronkei erantzuna emango dien testu berri bat, baina begirada etorkizunean jarria izango duena. Orain, legebiltzarraren analisia eta eztabaida egiteko unea iritsi da. Euskadik lege gaurkotu bat izan dezan, modernoa eta guztion zerbitzura egongo dena. Ez, hau iragan urtean hasitako eztabaida izan da, ikusi dugu ez, nolako arrabotsa sortu izan honen bueltan, jarraitzen du eta jarraituko du ziurrenik, ez izan ere gaur onartu duten proiektua bera, ez, ikusteko aukera izan dutenek, ikusi dute ez, nola, badiren faltan, ez, lehenbiziko akordio hartan hitz egindako, hainbat eta hainbat kontu ez, ez dakit jarraitzeko aukerarik izan duzu, justu 12etan egin du prentsaurrekoa Bildarratzek. Hori da, hainbat sektore eta gehienak sindikatuek kritikatu dute, justo testu, azkenengo testu hau ez dauela ziurtatzen plaza publikoak eskatzen dutenek guztiei eukiko dituztela, ez? Nik azkenengo testu ez dute irakurriz, 12etan izan da prentsaurrekoa, baina Bildarratzek esan dau, ez? Denon iritzi turrokea kontuan hartu dela, ez? Eta EAJ Bildu, Alderdi Sozialista eta Elkarrekin Podemosen arteko akordio bat dela, ikusiko dugu, ez? Detaile batzuk ikusi ditut eta bai ziurtatzen da ez diela kuotarik kobratuko, eta euskera erabiliko dela, ez? Eta eskola barruan zein kanpoko ariketetan, baina bai eurak erabiltzen dute, ez? Behikulo de expresión izango dela, baina bai modeloa eta ereduak eta horrek danak kentzen ditu ez, eta ez dakigu zelan sentituko da hori klase barruetan eta eskola barruetan. Ez horre, hainbatera aipatu dituzu eta horre proiektua bera asko jaso zutenean esatu zuten gaur onartzekoa oso ezberdina izan beharko litzatekela ez, jendea ados egon dadin eta oso ezberdintasunain handia ez du uste jasoko zenik. Begira, nik uste du lehenengo okerra egin duela hor Bildarrain jaunak esan duenean eztabaidari amaiera ematen zaiola, ez da urrik eman ere nik uste dut orain hasiko dela benetako eztabaida, inpresio hori daukat behintzat, eta, hezkuntzan parte hartzen duten sektore desberdinak entzun da, izango dugu aukera hori argitzeko, nik esango nuke duela urtebete baino aldekotasun gutxiago duela une honetan. 4 alderdien arteko akordioa sinatu zen duela urtebete, apirilean, 2022an, eta 4etatik bate bintza zalantza handia ditu une honetan besteek, hau da, Bilduk kasu honetan esaten du ikusi behar duela ea berak proposatutakoak ondo txertatuta dauden. Oraindik ez dugu ezagutzen, testua konkretuan, ez da, baina Bildarraitzegia nolabait amaituzat ematen du eztabaida eta uste dut akatsa dela, ze itunetik lege proiektura batetik aldaketa handiak egon ziren, dirudienez, gero sistema dualaren inguruko eta eskola publikoaren definizioan da hor ere eztabaida handia dago, eta kontuan hartu behar dugu hemen alderdiak ez direla, hau da, parlamentoan dauden alderdiak ez dira unibertso guztia, are gehiago esango nuke sindikatoa daude, hor, eta gero, eskoletako erakundeak, eta ez dira gutxi, ez da, eskola publikoaren aldekoak, edo ikastolak, edo eta pribatuak, ez da, orduan, nik uste dut eztabaida pilpilean dagola. Gero,
hezkuntza legearen beheraren edukia ikusi beharko dugu, eta hor segregazioa eta halako eztabaida daude, eta bitartean ikusi dugu matrikulazioan ere zelako akatzak egon diren. Ordan hau ez dago izita inondik inora, ez da? Eta nik uste dut, esan bezala, eztabaida sakon bat merezi duela eta behar duela seguruenik prozesu honek, eta ikusiko dugu proiektua, baina seguruenik baita ere parlamentura joan behar du, gobernuak atera du, baina parlamentura joan behar du, eta parlamentuan ikusiko dugu, eta gero kalean, gizartean ikusi behar da, ezta? Nik uste dut ez duela marko oso berririk ekartzen, hori batetik, eta ni neu bintzat oso modu kritikoan, eta ikusten dut orain arte proposatu dena, ezta? Nik uste dut ez dela Euskal Herriak behar duen hezkuntza lege hau, oso urruti ikusten dut, puntu nagusietan. Hitz egingo dugu jarraian, pentsatzen du, baina kurrikulumaren gaia edo euskararen beraren garrantzia, bai eskolan eta bai eskolatik kanpo, halako gaiak oso. Eta lurraldetasuna ere bai, ezta? Nik uste akatz larria daudela horretan, eta ez dutela hurbildu ere ez dela egiten, nik uste Euskal Herria behar duen hezkuntza lege berrira. Hor batetik foku nagusiak edo baziren euskara edo hizkuntza bera eta segregazioa bestetik, ez da hasieran mahai gainean izan diren eztabaida nagusiak horren bueltakoak izan dira, ez? Ta euskararen bueltako eragile askok ez murgiltze ereduan nola txertatuko zuten ala ez hor beti zalantzan egon izan dira, eta gero bai proposatzen zuten, ez? B2 maila izatea ikasleen hizkuntza maila, ez? Horrek uste duzu bermatzen duela benetan, ez? Euskararen bueltan markatzen diren helburuak. Badaz, adibidez, itunpeko eta pribatuko, sobre todo erlijio eskola batzuk, non saiatuko dira euskara sustatzen eta bai segregazioarekin amaitzen, baina bakarrik diru laguntzak kobretako, ez? Eta hor bai dago arazo bat, ez? Ez da bakarrik aldatu euren sistema diru laguntzak oraindik kobratzeko, baizik eta beharrezkoa dalako, ez? Eta euren ikasleek eta ikasle guztiak merezi dutelako euskaraz bizitzea eta euskaraz ikastea, eta bai ez izatea halako bereiztailetasunak eta segregazioak klase barruan, ez? Hori alde batetik, eta gero nik ulertzen dut, adibidez, ikastolak egiten duten eta daukaten balio soziala, ikastola baten ikasi izan nuen, Arrasaten, eta sentitzen dut olak egia da zerbitzu publikoa dela, ez? Baina hori sektore asko ez dute ulertzen olan. Eta horregatik badaz kritika asko bai sindikatuen artean eta bai alderdi batzuen artean, euren artean, Elkarrekin Podemos adibidez, ez? Eta egia da, itunpeko eskola eta ikastola horiek diru laguntzak jasotzen ez jarraituko dutela, ez? Eta hor bai dago, ez dakit zelan lortuko duten gobernuak eta bildarratzek alderdi horiek hori ulertzea, ez? Eta zelan sektore horiei, esplikatzea zelan sentitzen dan, hizkuntza lege hau, eurek esaten dute, ez? Legeak eskola zerbitzu publiko bat bezala ulertzen dau, eta eskola horien artean bai sartzen dute, bai ikastolak, eta beste itunpeko batzuk, eta bai eskola publikoak, ez? Eta azkenean horrek ukatzen dau alde batetik, publikoaren edo publikoa izatea ardatz, edo behintzat hori kritikatzen dute, ez? Nire ustez bildarratzek ja itxi nahi dau atea kritika guztiei, horria pasa nahi dau, eta guztiez aprobau inongo kritika gabe, baina ez dau lortuko, ez? Eta Carmelok esan dagoen moduan, ontsatziko da benetako kritikak eta benetako liskarrak. Eta ez, kontu hauekin hezkuntza eta segregazioari lotuta, batez ere ez hitz egin dugu, ez, itunpeko estoak, pribatuak, publikoak direnak, ez da bermatzen benetan publikoa bera erdigunean jarriko denik, ez da hor da keska nagusia. Bai, hemen nik uste dut oinarrizko kontzeptuen artean nahasketa dago, da ez bakarrik Jaurlaritzan, gizarte erakunde batzutan ere nahasketa dago, eta nahasketa hori argitu beharko genuke. Hau da, nahasketa kontzeptual hori oso garrantzitsua da. Esaten da eskola publikoa, eta esaten da euskal eskola publikoa. Orain eskola, hau da,
hauetan ematen den hori eskola publikoaren, euskal eskola publikoaren eredua da, nik uste dut ez da. Gehiago dira estatu eskolak autonomikoak. Estatu eskola autonomikoak. Zergatik, estatuarekiko lotura handiegia dituztelako orain, ez da, arauetan, kurrikulunetan, eta edukietan, ez da, kontua ez da bakarrik euskara ematen den edo ez den, da, ze kurrikulum mota ematen den, eta ze kultura, eta nola, eta ze zientzia asaltzen den horau da, ze kurrikulum mota egiten den. Hor konzeptu hori argitu behar da. Gero, itunpeko esaten da, eta hor sartzen dira, bai eskola religioso pribatuak, bai ikastolak, niri iruditzen eta katza handia dela hori. Ikastolek ez daukate zer ikusirik euskal eskola pribatu katoliko edo garesti horiekin. Ez daukate zer ikusirik. Orduan, konzeptu horiek ezin dira nahaztu, ez da? Ez publikoa da, euskal eskola publikoa oraindik orain, ez da ikastolak ez dira pribatua besterik gabe ezin dira kontzeratuak larria dela iruditzen zen. Da, gero, euskararen inguruan, hitz egin dezagun argi, eta lege proiektuan orain arte ez da argi hitz egin. Esaten da, euskara ardatz izango duen eredu eleanitza planteatzen dela. Ikusiko dugu azken idazkera, baina orain arte planteatzen zena da euskaraz gain, gaztelera eta inglesa ere behikularrak izatea. Hau da, inglesari eta gaztelerari bina ikasgai eskaintzen zitzaien. Lehen bat, orain bina, ez da? Horrek esan nahi du, D eredua baino, are motelagoa dela euskararekiko planteatzen den eredua. Esan nahi du, inglesa eta gaztelera behikular egitean, porcentaia baten, euskarak murritzago izango duela. Orain arte egin diren erabileran D ereduetan, D ereduak 164 hartzen zuen, hori hasteko, ez da, A eta B ere hor daudelako. Baina D ereduan egin izan diren esperientzietatik ikusten dena da, horko gehienek ez dutela lortzen B2, orain bertan. DBH-en 140 hartzen du, eta LBH-en, hau da, langile formazioan, 124 baino ez. Horri, kendu egiten badio orain euskara porcentaia, emaitzak orain harik askarragoak izango dire, ez da. Eta gero, arazo kruzial bat ikusi da, gela barruan euskara irakatziko da, baina gela inguruan eta atzeden tokitan eta eskolatik kanpo inguru guztia erdaldundua bada, euskararen aurrera egitea barik atzerapen bat ikusten dugu, ez da? Arazo horiek tratatu behar dira, hezkuntza lege integral batek tratatu behar ditu, eta konpondu behar ditu beste modu batez, beste elementu batzuk sartu eta estrategikoak horrez. Bestela, egingo dugu orain arte bezala edo okerrago. Eta ez ditugu helburu gizarteak nahi dituen helburua lortuko. Nik uste hemen asko dagoela aztertzeko eta aldatzeko oraindik orain. Beraz, hori horrela nik bentsat desadostasun nabarmen badaukat orain arteko lege proiektuarekin. Eta honek kontuan hartuta nolako aurrikuspena ez edo nolako panorama aurrikusi dezakegu, ez? Hasteko agian maila politikoan ez honi aurre egiterako orduan, ez izan ere eztabaidak jarraitu egingo dute, baina era berean ez presak aipatu dituzu, ez? Nola Jaurlaritzak berak agian baduen presa, hauia zarratu, liburu zarratu eta martxan. Jaurlaritzak hau ja probatu behar du, ez? Euren legealdia bukatu baino lehen, eta lorpen bat moduan azalduko dago, ez? Eta hauteskunde honetan entzungo dugu olako diskursoak, ez? Euren lorpena izan dela, akordio, bildarratzek izan du moduan, ez? Guztion akordio izan dela, ez? Eta denontzako. Orain etorkizunean, badago parrafo txiki bat, uste dut ez dutela aldatu, baina hor atea zabaltzen dago etorkizunean eskola pribatuak publifikatzeko. Baina ez dauzea azten zelan, nola eta noiz. Orduan, legea aprobauta baldin badago, gero halako gauzak zelan sustatu oso zaila izango da, ez? Ze lege bat izten danean, gero halako gauzak lortzea,
nire ustez kostauko da. Hori bai ikusiko dugu, ez? Eta bueno, badira ja matrikulazioarekin alako familiak badaz azarre, gehien bat itunpeko zentro batzuk baia da gutxi diela, bakarrik 3%, baina ez dute bete edo ikasle vulneratuen hoien kupoa zelan sartu, azkenean bai pribatuak eta bai publikoak plaza gorde behar dituzte ikasle vulneratuentzako, baina ez dute zehaztu zer da ikasle vulneratu bat, oraindik, eta ikusiko da ze plaza gorde nola jarri, baina azkenean badaz guraso batzuk non kritikatu dute azkenean euren semeak beste toki batzuetan matrikulatu izan behar dutela, plazarik euren eskoletan ez dagoelako, ez? Eta hori azkenean ikusiko da zelan implementauko da eskurtxo honetan baizik eta aurrengoan. Baina hor beste ere udalei eurei beste eskumen batzuk eman gura zaizke, ez? Behintzat hezkuntza mueltako edo herriko ikastetxe mueltako batzorde batzuk eratze aldera, edo zeango nuke ez bide horretatik badoa zela. Eta karo, kokatzea justu eztabaida hau, ez? Hauteskunda baino lehen naiz, eta hauteskundak ez izan, ez? Jaurlaritzakoak eurak agian eztabaidaren eztabaiden maila, edukia berazko aldatu dezaketa askenean, ez? Benetan okerrera egitea edo okerrean geratzea. Noski, nik uler dezaket Jaurlaritzako hezkuntza kontseilariak itzitzat eman nahi izatea debatea orain. Hauteskundea datoz, da nik uste berai domina ipini nahi dutela, baina domina ezin dute oraindik ipini, eztabaida hor dago, ez da. Niri asko interesatu zaizkit, bestea beste ez deklarazio propagandistikoak eta ofizialak, baizik eta gehiago, herri honetan dauden plataformak hezkuntzaren inguruan, da hizkuntzaren inguruan biak, ez da. Elak asteburu honetan jardunaldi batzuk egin ditu, larun batean, da han izan naiz, horretaz oso gauza interesgarriak esan dituzte. Labek atera du agiri bat, eskatuz mahai sindikal bat osatzea orain hezkuntza alorrean gobernuarekin, eta beraz langileen egoera errebisatzeko baita ere lege proiektuan, orain bertan ikusi du manifestazio bat hezkuntza pribatuko langileena orain Bilbon, ez da? Hori borborrean dago, eta gero adibidez, niri asko gustatzen zaite hezkuntza plazara plataformak egiten dituen hausnarketak, ez da? Hoien artean bestea beste, zuzena da euskara eredua ikastetxe bakoitza definitzea? Ez, nire usterako ez da bat ere zuzena. Hor, hildo estrategiko komun batzuk izan behar dira. Ikastetxe guztientzako, eta helburuak argitu behar dira. Esaten da, C2, ez da? Edo, barkatu, B2 eredua aterako da amaieran, kontrolatzen du hori benetan horrela dela. Hori oparitzen zaizkio ereduak, edota benetan lantzen da hori. Da gero bebi eredua ateratzea aparte, euskeraz, gazteleraz ere bai, eta ez da, aparte ze erabilera, ze berme dago euskara erabiliko dela inguru guzti horietan, eta beraz euskara gorantza jarriko dugula, eta ez berantza orain dagoen bezala. Eta gero, herri batean gaude, azken finean, ez komunitate autonomo batean, ez da Euskal Herrian, nik uste dut argi izan beharko genukela helburu estrategiko bezala, azken helburu bezala herri osoarentzako, Euskal Herri osoarentzako hezkuntza sistema bat nolako izan behar duen. Da horran zabiatu, autonomia desberdinetako ereduak hori hemen ez da egiten, ez da ipatu ere ez da egiten, ez da. Nik uste dut utzune gehiegi daukala, benetan. Behintzat, eta ipatu dituzu ez, hainbat eragile sozio zein politiko, sindikalak baita ere, eta egia da, hezkuntza legearen bueltako eztabaidak auspotu duela, ez, hori ez, plataforma ezberdin asko agertzea berriak direnak, beraz, bai aurre ikusten dugula, ez, agian maila politikoan ez bezala kaleko mailan, ez, benetako mobilizazio, edo, ez, bazirela, nahiko handiak, agian ez, asarrea oraindik ere handitu egiten bada. Ikusiko da, nolako testua aprobako dan, baina aserrea kaletan somatuko dugu, eta azkenean plataformak sortu dira, beharra sentitu izan dutelako, eta ez didelako sentitzen errepresentatuta alderdi politikoengatik eta jaurlaritzarengatik, eta hori arazo bada, gizartea ez badauko konfiantza euren
eragile soziopolitiko edo ekonomikoetan, zer remedio dauko, elkarlana eta kalera ataratzea, Carmelok aipatu dagoen moduan, hizkuntzen arloan, ni bai oso kezkatuta nago, ze azken aldi honetan, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta Espainia mailan, ingelesa eskoletan asko sustatzen ari da, eta oso garrantzi handia eman diote ingelesari, eta azkenean badaz estudio batzuk non adierazten dute, halako asignatura batzuk ingelesa egitea ez dagoela ziurtatzen ingelesa ikasten dutenik, ez da asignatura edo ikasketa horien zuntza ikasten dutela, eta azkenean, orain arlo batzuk ingelesez edo gaztelaniaz egiten badira, eta orain arte euskaraz izan badira, hor arazo egongo da, azkenean zegoen de eredua, non guztiak gaztelera eta ingelesa ezik euskaraz egiten genitula, eta hori niretako oso garrantzitsua esan, azkenean ni moduan gure familian euskaraz hitz egiten ez bada, hor daukogu aukera dana euskaraz ikasteko, eta azkenean hori galtzen baldin bada oso albiste txarra da. Ez bada bermatzen ez da hizkuntza beraren maila, ez da materia horren bueltako maila, lehentasunezko hizkuntza bai ala bai aukeratu behar da, horrek bermatu daitezen, eta horrek gaur egun unibertsitatean ere ez agian gertatzen dira, badira gradu batzu bukatu, eta nola ematen zaien ikaslei ziurtagiri batez esan ez X maila, euskarena edo B2 maila ez dakizien den oso ondo, horren baliokidea badenik, baina hori ez lehen ere bota da, hori kontrolatzerik ez dago, eta oso dudanez jarri daiteke benetan horrela den. Begira, nik uste dut ondorio modura atera daitekela bat, ez da, halako arlo gizarterako horren garrantzitsua den, nik esango nuke osasungintzarekin batera agian eta etxebizitza, hiru arlo oinarrizkoak dira, ez da, gizarte mailan de Euskal Herrian ere bai, ez da, hezkuntza, osasungintza eta etxebizitza, ez da, horiek dira oinarrian dauden hiru arlo. Claro, hezkuntzan ezin dugu pentsatu, eztabaida kontzeptuala eginda, kontzeptu abstraktuen inguruan, ez da, segregaziorik ez, euskara bai, horrela ezer positibori lortuko dugunik, ez da, D eredua edo murgiltze plana eta B2 eta bestea. Horiek azken finean dira moldeak, goazen errealitatera, ez da. Hori bera egiten du gaur bertan, adibidez, Jon Aleman, Nafarrak berrian egiten duen artikulu luze batean, ez da. Eta berak errebisatu egiten du egoera, Nafarroa garaiko herri txiki batzutan. Teoriaz oso inguru euskalduna da, Nafarroan bertan ere non aparteide bat jarrita dagoen, baina hori da inguru euskalduna, eta inguru euskaldun horretako aurrekin eta bera egin ditu aprobak, mintzatu da zuzenean, eta ikusi du euskararen erabilera bautzaren urrengoa dela. Da egiten denean ere oso euskara kaskarra egiten dela, eta ia komunikatzeko balio ez duela. Eta gaztelera ari dela nagusitzen hor ere bai, ez da? Eta hor txeken beste 5 urtetik aurrerako aurren artean. Hori da errealitate bat. Orduan, bera galdetzen dut arrazoi osoz, non dago irakaslego hemen? Euskal irakasle zer egiten dute orduan hemen, ez da? Ze eragin dauka teoriaz bade eredukoa diren eskoletan, eskola publikoak omen diren horietan da bar, ze eragin dauka horrek? Ze ondorio praktiko lortzen ari gara, euskara gorakadoa edo berakadoa hor toki horietan, pentsasazu orduan mistoak edo erdalduntzat hartua diren lurraldetan Nafarroan, ez da hori esaten du berak, ez da? Orduan, ze eragin dauka, ze egiten da familian, ze egiten da eskolan, ze egiten da gizartean, da ze arazo daukagu. Bueno, benetako hezkuntza lege sakon batek Euskal Herri osorako halako arazoak aztertu beharko lituzke, ez kontzeptu abstraktuak. Baizik eta zein den errealitatea, diagnosi zuzen bat egin, eta hortik aurrera egin planak. Nahi baduzu helburu bat lortu, hau da Euskal Herri euskalduna, adibidez, ez da? Balio ez duena da alderdi batzuk, gehiengoa daukatenak parlamentutan,
Esatea, bai, gure helburua da Euskal Herri osorako, Euskal Herri euskalduna, Euskara izatea ardatz, eta gero praktikan utzaren urrengoa. Nik uste debate hori faltsoa dela. Eraman dezagun debatea errealitatera, irakur dezatela gaur Jon Aleman berrian, eta ikusi errealitatea zein den, berak erantzuten dio Kike Amonarriz eta Topagunekoi, eta bere mezua gutxi gora bera ez du balio mezu baikorrak ematea besterik gabe, gero errealitatea ignoratuz. Errealitatea hau da, eta honi eman behar zaio erantzun ez da. Nik uste horti bideratu behar dugula ere eztabaida hau ez da itxi behar, baizik eta berbideratu egin behar da, errealitate gordinetik esango nuke, eta estrategia bat egin. Lehenxago ere ezaterako atzertartasun ere ez aritu gara elkarrizketan hausean, eta hori esaten zenez, lehenbiziko kontua badela onartzea zein den errealitatea, eta behin onartuta eta ikusita horri heltzea, eta agian berdina edo antzeko zerbait gertatu daiteke osakidetza eta osasun bueltakoarekin. Bai, berbada, bai, ez. Aipatzearen ja atara da testua, ja da, diario.esen publikatu dugu ez, eta adierazten dau, modelo linguistikoak familia bakoitzak erabaki dezakeela, edo erabakiko dezakeela, baina bai, bermatuko da, B2 bai gazteleraz eta bai euskaraz izango dan, eta gero, akats bat ikusten dauela bildarratzek, erlijioko orduak limitatzerakoan. Hau da, beste alderdi politikoek, oposizioak eskatu zotzen bai erlijioko orduak edo erlijio asignatura hori limitatzea eskoletan, diru publikoa jasotzeko, eta hor, akats bat ikusten duela, ez dakit gero zehaztuko dute, eta ikusiko dugu zelakoa izango danto ez du, baina bai, bueltatzen Osakidetzaren kasura ikusi dugu justu aztegun honetan zenbat protesta gondi esen kalean, eta azkenean nire ustez haserrea berdina izango da, ez? Gizartea ez dau konforme bisistemekin, bai hezkuntzarena eta bai Osakidetza eta osasungintzarenarekin, eta irtetzen da kalera, euren diskonformitatea esateko eta euren haserrea erakusteko, ez? Eta azkenean normala da. Ez ikusi dugu asteburuan nola milaka eta milaka pertsona batu diren kasu honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hiriburuan horre eta lehenez onartze zaritu garela hitz egiten hor batetik ez dimisioa eskatzen edo eskatu izan zaio Gotzone Sagardui osasuneko sailburuari ez kalean jo dute edo ez plataformak berak jo du bera erantzuletzat ez egoraren erantzuletzat hala ere Gotzonek berak ere ez erantzun egin du plataforma manifestazioa ditu dituen plataforma esanez gezurretan ari direla esaten dutenean Osakidetza bera desmantelatzen ari dela eta tira ez beste arazo batzuk mahai gainean jarrita, ez? Oraindik ere Osakidetza badagoela berreskuratzen, ez? Pandemiatiko edo pandemiagatik sortutako, irregulartasunei eta abar. Ez Gotzone Sagardui bakarrik, Iñigo Urkullu lehendakaria ikusita entzun dugu, parlamentuan argudio nagusitzat erabiltzen hau gezurra esan duzu. Ez dakit niri tokatu zait parlamentu desberdinetan egotea, baina sekula santan ez dut ikusi argudio parlamentario nagusia bata besteari gezurra leporatzea denik. Iruditzen zait oso pobrea. Da lehendakari batek egiten duenean benetan adierazgarria da. Nik uste dut, badago joko bat, ez da urpekariena, umetan eta jokatzen genuen, eta urpekari bat ikutua denean, ikutua esaten zen da, bigarrenean ondoratua. Nik ez dakit Osakidetza gaiarekin Jaurlaritza edo ikutua edo ondoratua dagoen, baina inpresio ematen du benetan egoera larrian daudela. Zergatik, ari delako nabarmentzen egiten diren kritikak ez direla utzalak, benetako oinarria daukatela, hau da, pasadan asteburuan, eta hori frogatu izan da, hainbat ambulategietan, ez egon medikurik. Eta erizainak ari ziren medikuen plazabetea hori frogatua dago. Bigarren, osasungintzan lan egiten duten ez bakarrik medikuek, erizainek, garbitzaileek eta langile guztiek, ari dira kanporatzen da adierazten egoera berantza doala zalantzarik gabe. Langileen plantillatan, atentzioan, arretan, da bar. Beraiek hasi dira, Gotzone Sagardui bera,
orain planteatzen asistentzia telematikoak eta virtualak eta ez dakit nolako elementu virtualak. Virtuala bada ez da erreala, biztan da. Eta jendean mesfidantza bakarrik ez, ja, haserrea ere badauka, bai langileak eta bai premia daukagun herritarrok, ez da, momentu batean asistentzia hori izateko. Nik esango nuke Osakidetza dela diferentzia handiz, Jaurlaritzaren porrotik handiena bere kudeaketa, gobernu kudeaketan, ez da, eta hori nabarmentzen ari dela. Eta bestaldetik da, arazorik larriena herritarrentzat, ze osasunik ez badago, beste guztia alperrik, ez da. Claro, hemen ere nahi da itxi hauteskundeen aurretik, horregatik atera ziren bai Sagardui eta bai Urkullu lehengunean itxi nahian debatea, baina ezingo da itxi. Bestea beste ikusten dugu maiatzaren 19 eta 20 hain zuzen ere greba deialdiak egin dituztela sindikatuek, ez da? Orduan nik uste dut, pilpilean egongo direla bai hezkuntza, da bai osasungintza, da bai Osakidetza, eta bai Jaurlaritzaren lege proiektua izango direla eztabaida baino gehiago, izango dira mobilizazio motibo. Hauteskunde bezperatan horretan AJ eta Jaurlaritza ez dabiltza oso zuzen. Nik uste dut izango dutela hor, hauteskunde bezpera oso beroa. Horrek erainik izango du politikorik edo elektoralik? Ez dakigu, ze gauza nahiko harrigarria gertatzen dira hauteskundeetan, ez da. Baina hau ez da eztabaida elektoral bat, hau askoz ere sakonagoa eta urrunago doana da, ez da. Osakidetza gaizki dago, kudeaketa oso desegokia izan da, Sagardui baino lehen egon diren beste kontseilaritan ere gogoratu, ez da. Eta nik uste dut honek luzerako emango duela, eta ni neu behintzat desiatuko nuke beste kudeaketa bat, beste gobernu bat, beste kudeaketa mota bat, bai osasungintzan eta bai hezkuntzan, oso bestelako kudeaketa bat. Eta horre, Sarduren hitzak izpe izan ditugula une batez, horretaz aparte ere esaten zuen nola, Euskal Autonomia Erkidegoko osasun zerbitzuak ez onena, edo bigarren onenak badiren erkidegoen maila horretan alderatuta, ez? Talare horrek badirudi ez du esan nahi, ona berostasunan denik, ez bestatzu baino izatea besteak zegoeretan egongo diren. Hori da, beti izan da euren aitzakia hori ez, azkenengo protestetan beti ataratzen zen Sagardui eta bai Iñigo Urkullu defendatzen, ez, Euskal Herriko, Osakidetza, oso indartsua dela, ez, baina egia da herritarrak konturatzen ari garela, ez, eta pandemiak hori sortu dago, ez, orain osasungintza oso baliotsua da, eta orain konturatzen ari gara zenmotatako kudeaketa egondan bai Osakidetzan eta baita Nafarroan ere, bertako osasun bidean ere antzeko zer pasetan da, azkenean tratu edo asistentzia birtualerantz jotzen ari dira, lankargak kendu beharrean, eta langilei kondizio hobeagoak eman beharrean, azkenean bai mediko eta bai erizainak eta Carmelok aipatu dagoen moduan, badaz garbitzaileak eta badaz administratzaileak eta langile guztiak daz oso kantxauta eta oso haserre eta arrazoia daukie, eta azkenean ezin dute erabili edo ez dute erabili behar Osakidetza hauteskundeetarako karta bat moduan, gure sistema da, baliotsua da eta indartu beharko dute, eta bai gizartearentzako ona delako eta baita euren langileentzako ere. Ez, beraz, aurko etxeko lana badugu batetik hezkuntza legearen bueltan irten direnak ondo biratzea, eta ez jarraitu edo helduko diogu horri berriz ere, eta ziurrenik osasungintzakoari ere. Izan ere, esaten diate, kontatuko dizuen nola, Bizkaiko medikuen elkargoak aurretiazko borondateen bulegoa jarri duen martxan, ez, aurretiazko borondateen dokumentua edo ez izan dugu esku hartan, hala ere ziurrenik jende askok ez du ezagutzen zer denik ere, beraz, pantailaren beste aldean dugu Joseba Txutegi, Bizkaiko medikuen elkargoko presidenteordea eta lehen mailako arretakoa, kaixo, ondo etorri gurera. Kaixo, egunon.
Agian ezagutzen ez duenarentzat, izan ere, agian bereziki belaunaldi berrienek ere, eta ez dute jakingo edo agian entzun ere, ez dute egin zer den aurretiazko borondaten dokumentua bera, edo, bai, horixe, igual agian hasteko, konta iguzu zer den. Bueno, dokumentu hau da, persona bakotxak idazten duen dokumento bat jakiteko edo esateko jenteari zer aldan egin edo zer bera nahi duen egitea bere gorputzarekin, berak ez duenian erabakirik hartu. Bakarri da dokumentu bat nire balioak esate dutera zeintzut direzan bizitzaren nire balioak, zein dan ni nahi dut, zeran dan, nik nahi duten izetea nire azken momentuak, eta horrekin egiten dutena da, orain, ni ondo nagoen, fizikoki edo mentalki ondo nagoelez, egiten dutena da, esan zer gertatu aldan edo zer alduten egin, baita nire familiak edo baita nire medikuak edo osasun zaintzaria zer egin duten, edo zer egin behar duten nire gorputzarekin momentu horretan. Gizarteak berak nolako erabilpena egiten du honetaz, agian jendeantzako ez da tesitura horietan jartzea inkomodo edo sentitu arazi dezake? Bueno, inkomodo jentea sentitzen da, ez dakigu baitz egiten hilaren bizitan amaieran inguruan, ez? Pentsaretik betikoa garela, pentsaretik ez gara hilko inoiz, eta gertatzen dena da, azken momentuan, erabaki batzuk izaten dira oso gogorrak, baita medikoarentzako eta baita familiarentzako. Edozein momentuan aldagertu olako aukera bat, gu gaztea gara, eta ez du pentsatzen hile ingo gara, baina aldugoki istripu bat, algara sartu koma baten, eta familiak inguru horre zailan eta inguru gogorrean erabakek hartu behar dutuz. Honekin, dokumentu honekin guk alduguna egin, esaten duguna da, hori da errestasuna emon momentu horretan gure personari, horre personari, baita familiari eta baita medikoari. Eta zer aldugun egin, nire bizitagaz, nik dakin niretzako, nire autonomia da garrantzizuna, nire autonomia personala. Eta nik horrek momentuak galtzen baut autonomia edo baita arazo fisiko bategaitik edo geixo mental bategaitik, ez du nahi bizi horrela, ez? Eta horretarako egitotena da dokumentu hau idazten dut eta sinatzen dut. Dokumentu hori betetzea, sinatzea eta registratuta edo geratu dadin, zer nolakoa da prozesua bera, edo zuek hor zelako laguntzak arizate ematen bulegotik. Horretaz aparte ez agian esagutzera eta dokumentuaren erabilera sustatzeko ere sortu da bulegoa bera. Gu daukagu bulego hau horta da laguntzeko. Prozesua da, dira bi bilera, lehenengo bileran egiten duguna da, erakutzi personari zelan egiten da, zer aldan ipini eta zer ezin dan ipini dokumentu honetan, nola betetzen dan dokumentu hau, eta zeintzuk gauzak aldo zuzen ipini. Eta gero, bigarren bileran egiten duena da, personak nahi duenak sinatu hau, ekarria betetuta aurrezki borondateko agiri hau, eta horrekin egiten duguna da, begiratu ondo badago, sinatu, testigu batzukaz, hau onartzeko 3 testigu egon behar dira momentu horretan, sinatzeko nik egiten dutenian ondo nagoela, ez dekotela geixo mentalek edo balioa daukatela momentu horretan, eta horrekin egiten duena da, erregistratzeko gero itxi hori. Horregatik egiten duguna da, horrekaz bilera biakaz, prozesu guztia. Baita ere, duda guztiateko zena persona horrek joatanean betetzean dokumentu hori, agiriak atatu dugu, esaten dutzu zelan egiten den, eta hori da prozesua. Eta horretarako bulegoateko aukera bidokazuz, baita deitu telefonoz, edo espabide elkargoko webgunean sartu, eta aldozu eskatu zure lehenko zita, eta gero ja emote dutzu bigarren zita.
Horrekin deialdia irekita jendeak behintzat kuskusatzeko dokumentu bera hori eta zen den prozesua. Eta horrekin gaina lehentxago esan duzu, ez nola familientzat ez ezik medikuentzat ere badela importantea, ez nolako errestasunak ematen ditu, hau eginda egoteak. Nik errestasuna da, lehengoz, jakiteko, nik geixo bat daukatenean, edo ez du nahi adibidez egiteko rehabilitazio bat, badekot, ni bihotzak gelditu bada, edo ez du nahi ematea radioterapia edo kimioterapia bat, zeia badago geixo azken baten, geixoaren azken prozesuan, baita minbizi bategatik, horrela da. Edo ez du nahi, ezin badut jan normalian, ez du nahi sonda nasogastriko bat ipinitea adibidez. Edo ez du nahi egitea azterketa gehiago, jakiteko zer da nire geixoa momentu horretan. Baina beti jakinbia da, hau prozesua dela, azken momentuan, bueltarik ez dekonen, geixo horrek, edo momentu horrek, bueltarik ez dekonean. Ez da, adibidez, tripu bat dekot, konortea galdu dut, bai da prozesu bat, denporaldi gitxireko. Horretan ezin da egin hau. Beti da, bueltak ez deko nean geixoa. Adibidez, ere gai da, nire geixo dementzia bat edo defizit kognitibo bat badoka, baina beti bada atzerezina, ezin da nean bueltatu. Ez da gauza bat laburtzeko bizitza jentearena momentu guztiak. Ez da konen beste bide bat, edo geratu horrela koman geratu, edo erabaki behar hartu. Eta horregatik guk esaten duguna, dokumentu honetan egiten duzun, epinten duzuna da, ez duzu gure luzetu zure bizitza horretatiko kondizioetan, eta hori da egiten duena. Oso ondo, Joseba, mi esker gurekin tarta konpartitzaren, izan ere badira gai batzuk, gutxitan hitz egiten ditugunak eta garrantzia handia badutenak, beraz horixe, mi esker eta hurrengora arte. Zueri, eskerrik asko agur. Tira aipatzen zuen Joseba muturreko egoerak labur esan da ez luzatzeko balio duen dokumentua badela, ez dakit ezagutzen zenuten, ez ezaguna zitzaizuen? Ez, banekien, bazegoela aukera horrelako gauzak egiteko, baina ez nekien hemen Bizkaian zaula alako txostenik eta ez nekien, ez nagoen ezagutzen ez, baina burura etortzen zait, Zornotzako Alex egon zan, eraso bat, ez dakit oroitzen zareten, oin jala bi uda ez, eta kasu horretan, gaztea oso txarto irten zen, azkenean eroso hortatik ez, baina bere familiak, naiz eta medikoak esan, baina ezin zela ezer egin berarekin, bere familia jarraitu da hau ez, eta azkenean nire ustez oso zaila da familiak erabaki hori hartzea. Eta ez badakigu pertsona horrek zer nahi dauen, eta zindan bere nahia, oso erreza da pentsatzia, salbatzia edo salbatzen saiatzia, naiz eta berdin da zegoeratan egon, jakin izan dugu mutiko hori ezin dela asko mugitu, baina zeo zer baina hala ere bere burmuina hilda dau, baina oso egoera latzak daz egunerokoan, eta nire ustez halako aukerak bai medikuei eta bai familiari bidea errazten zaio, ez? Zaila da, erabakitzea, pertsona baten bizitzarekin bukatzea, baina, pertsona horrek nahi baldin badau egoera horretan ez bizitzea, Azkenean bada ez, aurretiazko prestakuntza bat izan ere, egia da ez, muturreko egoera hori ekeltzen diren unean arrazoiak horrez papera askotan ezin du jokatu, eta hor sentimendua gaina gehien ez, bilbilan diren momentu horretan, saia da aukeraketak egitea. Baina nik uste dut aurrera egin behar dugula gizartean heriotzaren beraren konzepzioan, ez da? Nik uste oraindik orain sektore askotan da jente askorentzat heriotza da gauza bat iluna, hobeto ez aipatu, ez da aurretik ikusi nahi, de inkluso heriotzaren beraren personalizazio bat dagoia. Heriotza ez da zer, bizitza da prozesu bat, ez da, prozesu biologiko bat, eta prozesu biologiko bezala moztu daiteke istripu batengatik, gaixotasun batengatik edota besterik gabe adinaren adinaz, gorputza bera konsumitu egiten delako, ez da.
Orduan, nik zoriondu egiten dut, medikoen elkargoa eta Joseba Atzutegi arduradun bezala, uste dut hau egin behar zela, lehenago, baina orain egitea oso ondo dagoela. Eta azken finean da burujabetza ekintza bat, hau da, norberak alduenean erabaki bat hartzea bere bizitzaren amaieraren inguruan. Eta nola, momentu batean, motibo bat edo besteagatik konortea galdu dezake, kontzientzia galdezake eta hor sufrimentua besterik ez dago, berentzat eta ingurukoentzat uste dut erabat positiboa dela. Orain, heziketa behar da, jenteak asumitu behar du, nik ezagutzen nuen, hau eta uste dut oso positiboa dela egitea, eta uste dut jenteak behar duela heziketa bat horregatik 3 bilera egiten dituzte, oso ondo lehenengoa da azalpenak emateko, 2 medikurekin, horiek azaltzen dizute zer den, eta berak ondo esan duen bezala da, ia bizitzak aurrera egiterik ez daukanean, hau da, itzulezina denean, ez da bizitza, eta gainera zuk kontzientziare galdu duzunean egiten da, ez beste egoera batean. Da hori mediku batek edo 2, edo 3, edo zientziak berak, eta ziurtatzen dizute batetik, bestetik zu zeuk aurretik, kontziente zarela hartu duzu, erabakia eta hor utzi duzu. Da horregatik ondo esan duzu, familia batzutan oso erabaki zaila, ikusten du hori, nire tokatu zaitu hurbiletik hori bizitzea, eta asko hobeto da, zuk hori erabaki duzu, eta deskargatu egiten duzu, bai familia eta bai medikuek ardura horretatik. Nik uste dut oso positiboa dela. Eta gero gauza bat argi eduki behar dugu, hemen inorez da geldituko, esan edut, guztiok hilgo gara jaio ginilako, eta prozesu gara. Kasurik onenean, urte askorekin hilgo gara, baina egoera zein izango den, istripu baten ondoren edo urte pila bat akumulatzen duzunean, ez dakizu. Eta ordan hori aurrikusi behar da, nola ez, da? Hori da nik uste neurri zientifiko, zibilizatu eta oso interesgarri bat. Baina, ipatu zu pedagogia batetik, baina behintzat ikusten dugu nola prozesua bera, azpimarratze arren bilera baino gehiago egitarena eta osakondo azaltzean ere, baduela irakaspenetik asko. Hori da, jendeak ezagutzeko eutanasiaren moduan, azkenean, kontra daudenok nire ustez da ez dakitelako zer den eta ez dutelako euren familietan edo euren inguruan alako kasurik ezagutzen, azkenean pertsona bakoitzak bere erabakia hartzeko gaitasuna daukonian oso albiste hona da, azkenean da eurak esatea hau nahi dut nire bizitzarako, edo txarto baldiman hau, edo olako egoretan bizi beharrean, edo txarto bizi beharrean, eta nire ingurukoei alako gaizki pasatzean nigatik, bada azkenean beste aukera baldin badau, hori erraztea, eta nire ustez alako aukerak eta bai eutanasia eta olakoak oso garrantzitsuak dira, behintzat mai gainean jartzea edo behintzat familien artean hitz egitea, eta azkenean da konversazio oso garrantzitsuak dira, ez dakigun zer pasauko dan, baina behintzat, azkenean Karmelok esan dago moduan, da familiari eta bai medikuei pixu bat kentzea, ze oso egoera txarra da erabakitzea zer egin zure familiar batekin edo zure lagun baten bizitzarekin, Horregian faltan bota daitekena da kanpaina handiagoak, edo bintzat jendeak ezagutzeko ez dalako aukerak badaudela, edo aukeratzeko almena badugula, kasunetan honekin, baina tira, hor agian beharrezkoak ikusten dituzue, alako kanpainak promozionatzen. Bai, dudarik gabe, nik ez dakit zergatik duela urte batzuk joera bat egon da, eta oraindik ere hor dago, ez da, adibidez, filosofia ikasgaia murrizteko, inkluso kentzeko, akatz handia da, zeren gizakiok geure eguneroko bizitzan ditugun arazo handienetariko batzuk eta ondo konpontzen ez direnak filosofiarekin zerikusia daukate, ez da? Zientziarekin da filosofiarekin, eta hau da bat, orain 21. mendean gaude, da bizitzaren inguruan daukagun konzepzioa oso primitiboa da, hemen. Oso primitiboa, ez gara konturatzen bizitza norberaren da bakoitzaren bizitza individuala zer den da prozesu bat, ez da, prozesu biologiko bat, eta oso garrantzitsua dela hasiera ona izatea bezala, erditzea, amaiera ere ona izatea.
eta ez torturatzea norbera, ez inguruko inor, ez da, hori horrela da, nik uste dut, ikusi beharko genuke gehiago aztertu behar direla atal hauek geure eguneroko bizitzan, gure hezkuntza sistema, familia barruan, lagun artean naturaltasun osoz hitz egin. Eta nik uste horrek eskatzen duela, nik ezagutu ditut, gauza hauetaz logikoa da, adinean aurrera egiten duzun neurrian da, zoriontzua zara aurrera egiten duzulako, ze beste batzuk ez dira ailegatzen, ezta? Baina aurrera egiten duzu neurrian, gehiago hitz egiten da lagun artean ere horretaz. Niri lagun batzuk esan diate, tamalgarria dela bere egintzat, joan behar izana, eta joan izan dira, Europako estatu konkretu batzutara eutanasia adostera, ze hemen ez egolako biderik, eta beraiek ez dute sufritu nahi, eta modu injustuan beraiek eta inguruka sufriarazi, momentu batean bizitza joaten zaiela, ez da? Ordan, nik uste hori naturaltasun osoz, baina lehenengo eta behin hezkuntzatik eta kontzientziatik hartu behar da, eta gero neurri konkretuak hartu, konpromisoak hartu behar. Lehenengo jendea jakin behar du ondo pentsatzen, eta ondo pentsatzeko filosofia berari oso garrantzitsua da. Esaten diat hemenekin hitz behar dugula solasaldia bera, eskerrik asko, gaur gurekin izatearren, eta jarraian eguneko albiste nagusiekin bueltatuko gara.